sortaldeko argi berriari ari zaio arratseko aholkuari egunkari zadi Ibarregin. Maulagori edakanari gura otanari erreka eta Alain, irribarre pixkat egiten zen. itxasoaren egari lau Mugitu. aizetara edan Bai, edo horrela. Belarretan zirapelean bizia herri honen irria euskararen txantxangoria haizearen magaleunean edatu da oiua Bihotzaren taupadetan hitzak sortu du doinua Olatuek beren solasen aukeratutako harria denboran zehar dute jolasean eten ez dadin aria